Ba, egin behar deu, txitxarruakin berdel, txitxarrua o berdelakin egiten da, baina berdela zela bukatu duan garaia, ba, txitxarruarekin dugu. Beraz, behar dugu tartarra bat egingo dugu gaur, eta tartarra horretarako behar dugu... Bai, behar dugu, soja ekarri dut, bueno, naturala egoten bada obioa, baina hau, bueno, da kristalesko potekua, eta gero, ipiniko dugu txalota pizkat pikatuta. Txalota zer da, tipula berezi bat? Bai, tipula frantzesa o tipula eta berakatza nastea bezala, ez? Gero zebollin hori pikatuko deu, eta gero karri dut lima. Lima botako deu. Eta gero, hemengo hau da wasabia. Bai, hori da gero pikante tanta bat emateko toki. Gero azalduko dugu. Oso indertzua da, Bai, hau sojari botatzen zaion, gauza berde bat, hori segura eski, de Japoniar jatetxetan. Eta gero botako dio bolilua, grado batekua, eta ingo deu dana, ipiliko deu beratzen. Grado batekoa zer nahi horrek? Bueno, grado batekua da, lau gradokua, bai. Bai, bueno, grado batekoa. Bolillo lorilla esaten dan bezala. Bale. Orain bai. Bai, hori ingo deu. Hori orain bai. Orduen, bueno, hemen daukandik txitxarro bat. Hasi mozten txitxarroa. Garbituta, eta gero daukat beste bat, kendiotela ja... Oso ondo, doan hori ingo dugu, tartarra da, jendearek etxan ikasi dezan da, tartarrari deitze zaio, egiten danean jaki bat moztu eta gordinik jan, ez? Hori da tartarra. Izan daiteke haragi bat, edo izan daiteke... Baita, bai. Kasu honetan, arrain bat. Arraina, o izelieke haragila, o, bueno, eleke gauza askokin, ez? Bueno, eta bitartean ekin gotena da dei txiki bat, uste ezaguna daukasun pertsona bati gaina dituko diogula, gaina etxetik gertu antxe zure San Miguel auzo horretan. Bai, zuaitz. Gertu bizi dan, bueno, ez dakit gustatuko zaion definizioa, baina... Mutil honet danetik izin dugu. Bai, horratik. Da oso polifazetiko. Egunon! Egunon, Zuaitz. Zuaitz Gurrutxaga, hemen txenao Belaustegiko Josurekin. Zemo zabiltza? Bizilaguna dezu? Lan? Bizilaguna dezula, Josu? Bai, bizilaguna, bai. Abezokoa, eta, bueno, abezoari eman diona nolaiteko ospea ere bai bere jatetxa egin, ez da? Ospea eta glamurra eta zuzea gure Leonardo da Vinci Euskal Herrikoa? Bueno, guztiz gizon errenazentista o berpizkunde garaikoa zehazu? Bueno, zauze tamien formula, bueno, bukatzen aira, futbolibidea, eta, bueno, zerbait heldu behar, eta lan asketiko gogorik ez dut egiten, eta, bueno, arketik horretik, artean asuntotik guniz, lan gutxik bizi egiten. Bueno, zuko egitezu kantatu, egitezu musika jore bai, monologoak, denetik? Zenitzen talde batekin popelitzenekoa, eta, bueno, jarraitzen dut, gero bakarrizketak egiten ditute bai, eta, bueno, telebiztan ere gauza batzuk egiteko aukera sortu zait, eta, bueno, danetik probatzen ea zerbaitetako balio dudan, ez? Bueno, gizona, balioko ez dezua. Bai, daneako. Daneako, balio zu, ez zertako. Eta zer bar nintzun, errealakin pozik ongo zera zuait? Bai, izan, bueno, aspaldi itzula sortu olako ilusiorik Gipuzko ardanen artean, eta, bueno, nire iradirra esan izan, da gero bertan jokatzeko aukere eukita, oin esan, asko maten dago, gainera, bertako jendeak indabielako, jende oso apalakin, eta, bueno, posa maten dago, jende hori triunfatzen ikustea olako liga baten, ez da? Bai, da, agazi guztia haukazu. Bueno, izu baitz, aizu, zurekin ongo gara, urrengoan, Belaustera juten garenean, zure dituko izu kafe bat hartzekoan, o bazkaltza juteko? Bueno, nik gobiatuko zaituztet, Belaustera gun, eta ondo jango gun dudarik ez dakago gaintzat. Vale, mila musu, Vale, Zuaitz, ondo segi, eskerrik asko. Agur. Zuaitzei gustatzen zaizkio Asia ikutu haukat dauzkaten jaki hauek, bai. Ikusi duzue, ja pikatu detana. Ikusi duzue, momentu batean, gu hementxe ari ginela telefono deiarekin, bukatu dezu eta egin dezu dena, bueno... Txikitzu, brunuaz... Zati txikietan brunuzera, zati txikietan moztu, ez da? Bai. Hau beraz jaso egingo dugu. Bai, jaso hori. Orduan, hau egin daiteke bai txitxarro batekin, egin dezakegu edozein arrain... Bai, edozein arrainakin, baina arrain urdina igual zurie baino... Hobeto. Bai, zergatik gusto gehiago dauka. Tartarrarentzat, arrain urdina da egokia. Hori, gogoratu zazue. Eta gero, beste gauza bat ere bai apuntatzeko modukoa da,
tipula mota, hau, zesan, nola izan da? Txalota. Txalota. Bai. Oin beraz da, Oin basarritan dere ipintzen dere. bai, baserritan ipintzen Bai, da tipula bat oso... berezia da, ez baratzuriaren usain. Baina oso berezia saltzak eta iteko. Eta zergaitik noiz erabiltzezu zuk txalota? Bueno, saltak eiteko, Saltzak eta, bueno, kaso honetan, holan gordina ipintzeko ensalada baten ere, ematen dio... Zapore gogor bat. Gogor bat. Behin pasatzaidan niri neska batekin, egin zian, prestatu zian, neskalagun bat zan, prestatu zian Tailandiakoa, Tailandiako jakimoko batena belarrakin, da bakizu handena dare bai oso belarrakin, da oso ensalada askokin. Eta jarri zian antzeko bat, tipula bat, baina, karo, nik induna zen gehiagi jan. Eta gero, izugarrizko usain, daukan usaia tipula dena. Hori pasatzen da berak atzakin ere, bai, Baina, karo, gordini janda, ez dezu nabaritzen guztiz. Hau da, zebollino, pizkat. Basarritik ekarri dut. Baserrian daukazu hori, Bai. Pikatuko dut ondo, txiki. Halare, benetan, niri gustatzen zaitena Josu eta Josu Belaustegi, Belaustegitaz gehien gustatzen zaitena da, azkenean daukazu baserri bat laren urte Euskalduna betiko iturak, eta batean daukazu Josu atibideala hemendik area jota bidaian, eta horrelako errezeta bat ez, aurkitzea lareun urte dauzkan baserri batean, niri hori da gehien gustatzen zaitena. Eta gero Buda eta beste zaldia, ez? Bai, nire zaldia. Eta oin botako deu, hemen jasotzen. behitu, botako deu, pini dugu hori holan. Eta lima honek ematen dio alegria moko bat edola edo zer? Alegria pila bat. Bai, ez da? Bai, gatza ez diu bota bihar, Ez diozu botatzen gatza, Zergatik soja dauka. Ados. Soja gero botako dio. Bueno, ja, ikusi dezu zela daukagun, Bai, eta hogan soja botako dio gora. Bai, soja. Bueno, soja kimua deitze zaio honi. Baina naturala badao, Ez da pizkat erretza bilatzen. Oin botako deu, behitu olilua. Olilua, grado batekua. Gatzik ez dio botako, hori deno soja pizkat. Soja egingo du gatzaren funtzio. Bai, soja pizka botako deu. Eta zergaitik ustezu, orain utziko zu 20 minututan edo, Bai. Zergaitik hori? Dena Bueno, pizkat mazeratu, ez? Zergatikan, jende askok espadau nahi gordina, honek gelditzen da, pizkat beratuta bezala, ez? Orduan lagako deu, holan, oin lagako deu, 25-30 minutu, holan lagako deu. Gero ja, prestatu ingo deu. Gaurkoan Japonian gaudenez, eta ez Euskal Herrian egingo duguna da, beratzen uti baino, zurik gabe. Bai. Eta oinain behar deuna da, gero hori tanta bat ipitzik wasabi. Wasabi tanta bat. Wasabia da gauza berde hau, beti Japonia jatetxean eskatzen da denean zera bat, sashimi bat, edo eskatzen denean beti sojari botatzen zaion gauza berde hori. Oduan, kasu honetan, Josu egingo duguna da egin. Ze normalean ematen, nik behintzat jandi izan detenetan jandet eginan. Ikusiko zu ez dauka egin kolore berdea? Ez, oin urakin da ipiniko jako pizkat, berdea. Eta nik hemen irakurrieten arabera, badakizu hori, Sayali eta Sayali Irlan egiten da eta Japonian bakarrik, wasabia. Beraz, hango produktu bada, han egiten den produktu bat da. Oso pikantia da, Bai, eta... Baina da pikante... Baina arnaz bidean batez ere. Ez da piperminan bezala. Ez da arnaz bidean, pikante egiten da, ez tagian baizik eta... Ez? Bai. Sudurrean gehiago. Bai, pizkat bai. Baina kontu zibili, zeren sojari wasabia botatzen zaioenan oso gutxi bota bat zaio, zen pasatzen malin badea, kantitatearekin, segituan izo ez da... ez da ere... Intxekuare ez da. Bai, hoi da. Aizu, Japonian jande dezun gauza arraroena, ikusi dezun gauza arraroena. Bueno, badakizu hori izaten den pez globo. Bueno, hori da arrain bat, egon bidau... Veneno bat daukana, pozoin bat duena, ez da? Orduan, sukaldariak jatetxea izen behar dago oso berezia eta sukaldariak eduki behar dago zertifikagoa, titulo batzuk, zergatik bestela jaten duzu eta intzezaz... 2 minututan hori zaten. Hori zaten dut, pasada bat, Bai, Bai. Ze kuriosoa kultura hori, Ikusi duzu zelan nahi egiten. Bai. Egin dut ligero xamar, zergatikan
badauka honek saltza, ipiniko dugu hemen kutxar onduan, ez da nahi ipintzia lorilla, zergatik lorilla nahaztatu behar da likiduekin. Orduan, kasu honetan... Ados. Bai. Vale, ipiniko dugu hemen. Tanta bat, horrekin nahikua. Eta hori ingo deuna da, enplatatu. Bale, ikusi duzu, zelan galditu da. Bai. Ja da, gozo-gozoa jateko. Bueno, bakizu errezetak gure webgunean aurkitu ditzakezuela. Guk ez ditugu ematen zehatzak, gure programan. Zehatzak nahi balin badituzue webgunean dauzkazue. Eta QR bitartez ere iritsi zaitezkete bertara. Eta hau da, zure belausteriko jatetxeko plater... Bueno, hau beti ikutzen dugu. Klabetako bat, ez da? Bueno, garaia danian, berdela, txitxarrua... Bueno, badakizu pizkat platera oso pizkat berezia da, Bai, bueno, kultura bat behar dugu ere, ez? Tankera honetako... Zergatik jendia izaten dago, gordina. Baina gordina bada, baina gero gordina. Baina egia da, Euskal Herrian sushia eta oraindik ez dela hainbeste iritsi, baina berez, Bartzelonan eta Madriden, sushi jatetxea daude edozein iskinatean, ez da? Orduan, bueno, horrelako plateri esker, kultura hori jasotzen ari gara. Oin ipiniko dugu, bueno, dekoratu ingo dugu pizkat. Eta utziko dut ere hemen. Bai. Wasabia, etxean egindako wasabia. Etxean, oso gozua. Ipiniko dugu pizkat horlan. Eta oin kendu ingo dugu. Gelditu da platera.